Paco González Quintialek pasadizkit bi diapositibak, eta, bueno, nahi baizuen nik ez dut zehazki ezagutzen ikasgaia, baina bueno, pixka bat ikasgai honek lantzen du, bueno, alde batetik nola parametrizatu arkitektura, formak, horretarako parametrizazio programak ikasten dira, okerrez banago, Grasshopper ikasten da, dala eskuinean, goikaldean eskuinean daukazuen pantalla izango litzateke, Grasshopper, eta bada nolabaiteko programazio visual bat egitea. Hau da, nik zer da parametrizazioa, azken finean, arkitektura batean edo forma batean, nolabaiteko parametro batzuk egitea, hau da, zer nolako zabalera duen, zer nolako luzera duen, zer nolako forma, eta parametroien aldaketaren bitartez, nolabait, forma horiek kontrolpean edukitzea, programa baten bitartez. Hau da, nik variable batzuk sortu, eta variable horiek, ez dakit, eguzkiaren inzidentziaren gatik, edo daukadan zamen gatik, aldatzen joatea parametro horiek. Orduan, ikasgaian egiten dena alde batetik parametrizatzen ikasi, programa hauen bitartez, eta bestetik, neurri handi batean, tailer praktiko bat ere da, eta nolabait, eskolan zer ikusten dituzuen objektu, egitura, elementu guzti horiek, nolabait ikasgai honetan lantzen dira. Irudietan ikusten zuen bezala, urte batean, bienaleko urte batean, pabioi bat egitera iritsi zen, ikasgai honen bitartez, eskolaren aurrean dagoen lorategi horretan, sortu zen horrelako pabiloi bat. Bestetik, ikasgai hau aurrekoa olatzeka azaldu duenarekin batera ere, laborategi asko erabiltzen du, hau da, badago nolabaiteko etengabeko saltoa, programazioa, formen azterketa, eta ondoren egiten den fabrikazio bideak, ez? Eta horretarako erabiltzen da, laborategian ditugun bai fresagailua, bai 3D makina, bai ditugu 3D makina desberdinak, batzuk erretxinerekin funtzionatzen dutenak, eta badaukagu bat berriagoa, da buztinarekin lan egiten duena, oraintxe iruditan daukazuen hori, eta horien bitartez, bada nolaiteko ikasgai bat, nahiko esperimentala, eta bilatzen duena da, lanketa bat, prozesua nolakoa den ikastea, nola parametrizatu eta nola fabrikatu digitalki objektuak, objektuak izan daitezkela elementu txiki bat, baina izan daitekeela, ez dakit, fatxada baten komponente bat, izan daitekeela estalki baten komponentea, izan daitezke lanparak, edozein gauza izan daiteke, baina nolabait prozesu hori, nola parametrizatu eta digitalizatu eta ondoren fabrikazio digitalaren bitartez ereiki komponenteak, objektuak eta ikastea da. Eta prozesu horretan ulertzen dut egiten direla nolabaiteko proiektu hau txikiak.